Egin funtzio bakoitzaren balio taula bat. Kasu honetan funtzioak komplikatuagoak dira, baino prozedura berdina da. Has gaitezen ezkerreko funtzioarekin. X, fx, emango dizkiogun balioak izango dira, adibidez, -b, -bat, 0, bat eta bi. Horrela ematen dizkiogu balio simetrikoak. X -b denean, izendatzailean edukiko dugu -b gehiru bat zati bat, izango da bat. X -bat denean, -bat gehi iru bi, beraz izango da bat zati bi, 0,5. X 0 denean, edukiko dugu 0 gehiru 0, beraz bat zati iru, hau da 0,3 periodo. X bat denean, bat gehiru lau, bat laurden, beraz 0,25. Eta X bi denean, bat zati, bi gehiru, bat zati bost, 0,2. Beraz, lehenbiziko funtzioaren taula, balio taula, eginda dago. Konprobatuko dugu GeoGebrarekin. Iberdin bat zati X gehiru sortzen dugu funtzioaren adierazpen grafikoa. X bat zenean, jarriko dut hemen puntu bat, eta puntu hau mugitzen da, ikusten dezuen bezala, funtzio hontatikan, X bat zenean, funtzioa aukerez banao zan 0,25, hemen txendezue, mugitu intzait, hauxe da, X bat 0,25, X bizenean balioa zan 0,2, ikusten dezue pixkat, haunditzen baldin badet X, I jetxiten zait pixka bat, hauxe da, X bi, I 0,2, eta berdin egin genezake balio negatiboekin. Bueltatuko gea gure ariketara, eta egingo dugu bigarren funtzioari dagokion balio taula. Modu berdinean, baita X eta fx, balio berdinak emango dizkiogu Xi, hau da -b, -bat, 0, bat, eta bi. X -b denean, izendatzailean daukau -b berbi, lau gehiru, zazpi, hemen daukau zazpi, eta goian eukiko dugu zazpi bider -b, -amalau, beraz, -amalau zati zazpi, -b. X -bat denean, hemen eukiko dugu zazpi bider -bat, zazpi, eta hemen -bat berbi, bat, gehi, iru,
hau izango litzateke minus zazpi laurden, eta hau da minus 1,75. X 0 denean, horrexago izango da, goran 0, beran 0 barbi 0, gehiru 0, beraz 0, 0. X bat denean, goran eukiko dugu zazpi, eta beran bat gehi iru, lehen bezala, baino ikurra positiboa kasu honetan, zazpi laurden, eta hau da 1,75. Eta X bidenean, nik uste eta errepikatuko zaigula kalkuloa, zazpi biderbi 14, zati, biderbi lau, gehiru zazpi, beraz, bi. Leno, atera zaigu, minus bi. Balio taula eginda dago, konprobatuko dugu zenbait puntu GeoGebrarekin, izkutatuko dut funtzio hau. I berdin, zazpi X, zati, X berbi, gehi iru. Horrelako funtzioa daukau, kokatzen bade puntu bat, funtzioan, hemen argi ikusten da 0,0tik pasatzen dela, hemen daukau 0,0 zan, balio taulan, geneukan, balio bat. Ikus dezagun adibidez, ez dakit bi eta minus bi, konprobatuko ditugu. X bi denean, I da bi, mugitu intzait pixka bat, hauxe, hemen daukau, eta minus bi denean, X minus bi denean, I da minus bi.